Zenbat aldiz jarri dizute dilista plater bat beroa egiten zuenean. Gaur ideia berri bat emango dizugu, hondartzara, ikastolara edo edonora eramateko. Udaberriko sandwicha egiteko honako osagaiak behar ditugu. Ogi moldea, tomatea, arrautze gozia, guaza pixka bat, estebetea, maionesa eta atuna. Atunarekin hasiko gara. Bol batean, pixka bat ipini eta maionesarekin nahastu. Ogi moldea plateran kokatu eta atuna nahasketa gainean igurtzi. Tomatea xafletan moztuko dugu. Eta atunaren gainean ipiniko dugu. Arrautzarekin gauza bera egingo dugu. Xafla bat moztu eta tomataren gainean kokatu. Orain, atuna nahasketa pixka bat arrautzaren gainean ipiniko dugu. Horrela, guaza gainean ipintzean, ez zaigu mugituko. Estebetea, kasu honetan salamia, eta amaitzeko beste ogi moldean atuna nahasketa ipini. Eta hemen daukagu udaberriko sandwicha. Ikusi duzu ze goxoa den? Kontuz lapurrekin ikastolan edo hondartzan.